Sufrimendu bidegabeen balorazio batzordeak osatutako txostena emango die Idoia Mendiak indarkeria politikoaren biktimen sanitartekoei. Lau hilabeteko lanaren ondoren, azaroan batzorde honek 8 laguni aitortu zien jatorri politikoko indarkeriaren biktimak zirela. Osea, baieztatu beraiei pasatu zaiena, beraiei ere pasatu zaiena injustoa dela, eta hori giza eskubideetako bilazio bada. Biktimen artean daude Txiki eta Otaegi, frankismoaren azken garaian fusilatutakoak. Batzordeak ondorioztatu zuen legezkanpoko epaiketa izan zutela biek. Injustizio bat izan zala behar egiltzi eta bueno, oso gustu hartu dugu. Antxone Telleria Lekeitiarra ere biktima dela aitortu du batzordeak, bera da aitortza hori jaso duen 8 pertsonetatik biziri dagoen bakarra. Duela 35 urte Lekeitioko Eleiza ustera joan zirenean poliziak larri zauritu zuen Antxone Telleria. Hiru kasu hauekin batera beste 5 onartu ditu sufrimendu bidegabeen balorazio batzordeak. Jaurlaritzak 135.000 euroko kalte ordaina emango die hildakoen familiartekoei, indarkeria politikoaren ondorioz zauritutakoek berriz 135.000 eta 85.000 euro arteko kalte ordaina jasoko dute. Guztira indarkeria politikoaren biktima izaera aitortzeko 45 eskaera jaso ditu batzordeak. Gaur arratsaldekoa ez da izango indarkeria politikoa eta poliziaren gehiegikeriak jasan dituzten biktimek eta Jaurlaritzak izandako lehen bilera, udan izan zuten lehen hartu emana.